Además, conoceremos las novedades que se han incluido en la web www.eibar.org de la mano de dos componentes de Eibar, Erkatea, Josu Mendicute y Luischo Fernández. Deportivo, la renovada página web www.eibar.org. Nuevos contenidos que hacen más atractivo este espacio si cabe para los internautas. Además, el que lo desee puede dejar reflejadas sus opiniones en el blog, eso sí, todo en euskera. 1989 urtean, irubobikoitza.eibar.org eta Eibar.org Eibarko internauten elkartea sortu ziren. 9 urte pasa dira eta webgunea bisitari desente jasotzen ditu egunero. Gaur Klub Deportiboan webaren berrikuntza aurkeztu dira elkartearen bikideen eskuz, Josu Mendicute eta Luischo Fernández. Batez herramienta aldatu dugu, Plone software librera pasau gara, euskera utxez dakagun herramienta bat, eta albistegian jarioa indartu indogu, eta eduki berri batzuk, adibidez Sorion agurrak, eguraldia, eta agenda bat, ez da. Blog komunitateak hor jarraitzen dau, herramienta berriakin. Weba berritu zenetik bizitzak gora egin dituzte eta orain Eibarko azken albisteak agenda kulturala eta baita ere eguraldiaren berri ematen dira. Kideen parte hartzea da webaren ezaugarri nagusiena eta garrantzitsuena. Hori bai, euskaraz egin behar da. Daukagu blog komunitate bat, gaur egunean bloga dauka edo zeinek ez gure katuak ere bai. Baina orain dela 4 urte sortu zenean, oso blog gutxi zeuden Euskal Herrian, euskaraz eta erderaz. Eta guk sortu genuen lehenengo komunitatea, eta zenbait eibartar gaude hor blogarekin, baina ez bakarrik eibarko jentea, kanpo jentea ere hurbildu zen, eta pixkat horre ere erakusgarri bat izan ginen, ez? Eta gu irekita gaude eibartar guztiei gonbidapen bat, ez? Gaur egun asko hartuago dago internet, egu hasinean ginean baino, ez? Zerrenda talan eibartarrak posta zerrenda aurkitzen da. Interneteko foro hau 1998an sortu zen Euskal Herri guztian lehenengoetarikoa izanez. 10 urte pasa dira, baina oraindik ere foroen artean bizienetariko bat da. Bizita asko, gero parte hartzen ez dutenak, ez? Baina, hor dago herramientia oindala 10 urteia sortutakua. Gara teknologikoki ez da oso garatuta eta alabe izugarrizko movimientua dakana, eredu bat dana Euskal Herri osoan internet munduan, eta parte hartze oso sanua dakala, anonimatasunik ez dauelako, danok izena bizenakin idazten dugu, eta bakoitzak libre da nahi da bena esateko euskeraz esaten baldin badau. Web bat daukagu eta gero foro bat, ez? Nahi baldin baduzu parte hartu, blog bat irekitzen duzu eta botatzen dituzu zure txorrakeriak edo zure filosofadak, ez nahi duzuna, ezta? Eta foroan parte hartzea oso erraza da, 100 parteide baino gehiago daude. Gauza hauetan beti da normala, daude 100 pertsona eta 10 egola da bizen normalean jarduten, ez? Baina nik uste dut interes handiarekin jarraitzen dela hor dagoena, eta benetan interesantea dela, nik uste dut gauza interesantea kontatzen dira bertan. La Asociación de Antiguos Alumnos de Armería.